Hemen gabiltza proiektu berri baten azken zertzeladak ematen Xiru jaialdian Xuberoan aurkezteko. Bueno, Xiru jaialdia da xirulari Xuberoko soinutresna tradizional eta ezagunenari buruz egiten den jaialdi bat, non uztartzen den herri musika eta musika modernoa edo gaur egungo musika garaikidea. Saiatzen dira bakartzen inguruko eta behar bada mundu mailako gaur egungo musikariak bi tradizioek nahastutzeko eta pixkat berrikuntza baten garapena aurrera eramateko, ez? Eta aurten nunbait gonbidatu bereziak gure orkestakoak gaituk eta hori izango gera proiektu berri bat aurrera ateratzen, konpositore alsaziar batekin, eta Michele Etxekopar bera bere xirula eta olako traste hauniz jotzen. Solista bakarlari izango dira François Goseren pianoa eta Michele Etxekoparren xirula eta zintzariak eta gero orkestatik gure formazioikoa biolinak, biolak, txeloak, kontrabajoak eta gure taldekide guztiak. Zer suposatzen dut zuretzat lan honek? Lan asko, ilusio asko ere bai, eta erronka azkenean gukola hizkuntza garaikide honetan lan egiteko parada askorik ez daukagu eta bereziki erronka konpositore berarekin hartu emanean aritzeko aukera hori ez. Bea Frantzian oso ezaguna eta mundu mailan ere sona handiko musikagilea da eta guretzat ohorea da berarekin lan egin ahal izatea, bere ondoan eta bere santera. Proiektu hori da txoriari buruz, batez ere jenden arteko zubi bat egin naiz eta Xuberotik eta Tolosaldeko lagunen artean. Aspalin ezagunak gira, etinkaranatuz eta batez ere Zeberiotar familiaekin eta guk Xuberuan baditugu gure espazio txikiak, nonbait gure kultura, gure artearen begiratzeko egunko begiekin eta belarriekin. Eta orduan, hau da espazio hori deitzen da Xiru Festivala, 26 geren urtea. Eta urtero sortzen dugu gauza xume batzu edo gure artean, bena gehien bat zubi eginez beste munduko artistekin. Eta nolaz ez, Euskaldunekin. Eta aurtenko aitzakia da, aurtenko zubia txorieri aitzakia, eraiten dut, zeren musika berri bat sortu du gure beste lagun batek, Alsaziara, François José, kompositorea. Eta hor, berak sortu du pieza berezi bat, etinkarnatu zanzamlerako, eta gubientzako. Enetako da betiko bidea jarraikitzen dut, zeren ni sortu naiz Siberuan, Gotani herrian, eta gazte-gaztetik hasi nintzen pastoraletan, maskaraetan. Gazte-gaztetik xantzauken nuen ezagutzeko Etxaun Iruri eta txoriak ere bai, bazen harreman estua, eta nonbait tradizioa deitzen dena eta sorkuntzaren artean, Etxaun Irurik alako tiri eman zeitan, gutizia bat berri egiteko gaudenetik. Eta hilo hortan sortu zen naturalki 80an Xiru Festivala, zubi egin naiz berri eta zaharren artean hots. Funtsian beti izan den bezala, beti zaharrak balin badira, kantu zaharrak norbaitek sortu zituen eta behin berri izan ziren. Orduan, guk hilo hortan jarraikitzen dugu.